Binetan ikusiko dugu zelan kalkulatzen den zuzenki baten erdibitzailea. Lehenengo garituko zuen. Marrazkian zabizienok ezagutu berriko zango zenukete hau, baina zer da erdibitzailea? Erdibitzailea, zuzenki baten erdibitzailea da zuzen bat, zuzenki horrekiko perpendikularra dana, zuzenki horren erdiko puntutik igarotzen duena. Erdiko puntua M bada zuzen perpendikular bat hor. Hauxe da AB zuzenkiaren erdibitzailea. Zelan kalkulatuko dugu zuzen horren ekuazioa. Gogoratu, zuzen baten ekuazioa kalkulatzeko behar ditugu bat, zuzen horren puntu bat, kasu honetan zuzenkiaren erdigunea, gogoratu erdiko puntua kalkulatzen zala, bien batuketa erdia, batura erdia, horren geratuko da, minus bat gehi hiru zati bi, koma, bi gehi 6 zati bi. Oda, bat lau puntua. Bat lau puntutik igaroz, AB zuzenkiarekin perpendikularra dan bat. Izan behar bada perpendikularra AB vektorearekin, AB vektorea denez bekena, hau da, iruken minus bat, lau eta seiken bi lau, lau vektorearekiko perpendikularra dan bat, erabiliz, lortuko dugu zuzenaren ekuazioa. Zein da? Adibidez, minus lau, edo simplifikatuta, edo txikinago izan da, minus bat, edo. Gogoratu, perpendikularra lortzeko gurutzatu eta bateri ikurraldatu. Beraz, zein izango da bere ekuazioa? Segun ze ekuazio mota eskatzen den, hengo duzu. Imagina eskatzen dela ekuazio puntu malda. I berdin I0 gehi M bider X ken X0 da ekuazio puntu malda. Zein da uren malda? Uren malda da lau zati minus lau. Hau da, minus bat. Eta X0 I0, hau da X0 eta I0. Beraz daukagu. I berdin lau malda minus bat bider X ken X0. Hau izango zen, zuzen horren ekuazio puntu malda. Erdibitzailearen ekuazio puntu malda. Imaginatzen dut, ekuazio batetik bestera pasatzeko trebatzen zabiziela edo, komenigarria da. Jakimia izango duzu ataratzen, edo zen ekuazio mota, edo zein momentuta.